Kaixo, Irune, arratsaldeon. Arratsaldeon. Irune, lehen aritu gara pixka bat hitz egiten, baina udak presioa ere sortzen du? Nik uste orokorrean baietz, noski dongo da beti norbait ez diona sortzen, ezer, beste egoera batzutan bezala, baina printzipioz programan hitz egiten entzate denbora guztian, ez da galdera esan zeingo dezu udan oporra dazkazu, nik uste dut espektatiba pila bat sortzen diala udan arabera, udan inguruan. Azkenean, espektatiba propioak, ingurukoen espektatibak, eta gero hitzein dezu gaur ere bai, pixka sare soziala daten influentzia. Hor ere bai, espektatibak, esperoak jendeak segiten duen, orduan presioa egiten da nahi gabe handitu. Bai, badirudi derrigorrean, ez da, kanpora edo norabaitera joan beharra dagoela, ez da? Ba, gaina beti galdetzen da, oporretara zuaz, noa zuaz, eta ez balima zuaz, justifikatu inberdezu zeba. Nuaz, eumia txikia dia, nuaz, etxakurra dakat, jendik beti biatzen du jendeak aitzaki bat, edo azalpen bat eman beharra udan ez dijoala inoa adierazteko. Zerokorrian ikusten deuna eta jende inguruko egiten duna da, nun baitea jun. Ez da hola gaizki ere ez, baina hemen gelditzea ere, ba ez. Bai, eta nora baitea jun hori gauza berria da. Oain dela 50 urte nik enuen inor ezagutzen oporretan kanpoa joten zenik, baina tira, agian desagertuko da, baina oain hor gaude. Orduan, horrek gainera behar du izan, zenbat eta raroago, zenbat eta exotikoago, orduan eta hobeto, ez da? Nik uste baiet, azkenian, egia da, Euskal Herrian badaudela puntu batzuk diala oso tipikoak bezala, Menorka, gauza batzuk jendea juten dela eta hori onartzen da, baina bestela zuk esaten desuna. Nijoa Birmaniako ez dakize txokota, nijoa ez dakize irla desertura, eta hori da exotikoa, onaua, politoa, baina berez ez da. Hori da pixkat, sortzen dan alo edo gai orten inguruan, baina berez, hemen biziga, kostondo biziga, orduan hemen ere ez da barazoikan. Eta udan gozatzen ez duenik bada osasun mentala medio? Jende asko da, eta hau ez da, asko gustatzen zait, hau galdetzea, ez da asko azaleratzen. Jende pila bat dao, udaran gaizki pasatzen duna, eta nik adidez kontsultan ikusten, eta oso gaizki daun jendeak bildurra dio uda, iristia edo goguarak hau da pasatzeko, nahi du uda pasataia negua. Karo, udan ze pasatzen da, egualdia orokorrian hobeto da. Jendeak gauzak egiten ditu, jendeak espero duzu gehiago ateatzia, gehiago ikustia, daude plan gehiago edo kalian gehiago ibiltzekoa gea. Orduan, karo, pertsona horiek sentitzen duten presioa, hori da, asko zaundio da, eta orduan gaizki sentitze hori iten da, handitu pila bat. Orduan, noski baietz da, jende asko gaizki pasatzen duna, uda iristen dalako. Rutinak normalean izen txarra du, badirudi, oso gauza kaltegarria dela, eta nahi dezun guztia, baina rutinak laguntzen du nola ala bizitza antolatzen. Orduan, rutina horiek hausten diran momentuan, euskarriak ere galtzen dira, ez? Ados, zurekin horrela da. Azkenean, rutina, zuk esan dezuna, prensa txarra daka, baina struktura ematen digu, eta gaizki gaudenian, nik kontsultan gaizki datorren norbaitei, gaizki izaten dute sartzatikan terminologian, pixkat orokorrean ulertzeko. Baina lehenengo gauza rutina da, danok berdeu, oreka bat eta berdeu norabide bat. Orduan, udaran rutina aldatzen da guztiz, edo batzutan ez da, Orduan, hau ere bai gero itzengo deu, baina rutina berda, rutina berri bat badare. Rutinak beti ematen digu struktura bat eta oreka bat. Balin bagaude, oso ondo eta igual ez da horren bestera egiten digun zerbait. Baina kilikolo balin bagaude, rutina ezak ez digu ondo egiten. Eta ze aholku emango zen izkiguke horrela baldin bagaude, ez baldin bagaude ongi, zuk diozun bezala eta uda bete-betean egonda? Nik lehenengo gauza, rutina txiki batzuk eraiki, ez rutinak dazkauna urteroko egunetan. Baina ez, abuztu guztia jai dakat, hau batez ere gaina dau jendia, igual dazkala opor luziak, opor txikietan ez da horren beste igertzen, baina orduan rutina batzuk eraiki txiki-txikia badiare, gauza minimoak, eta gero helburu oso txikiak finkatu egunerokotasunean. Zentzu eukitzia egunak, ez izatea, gaur eta bihar berdina da, eta horrengoan berdina da, eukitzia helburu txiki batzuk ematen dutena pixkat indarra edo gogua, eta rutina ezberdin bat, baina rutina bat eraikitzia. Hor kontua da, urtean zehar daramasun bizitza desatze gina baldin bazaizu, edo pixutzua, edo horko 2 o 3 edo 4 aste horiek ezin dutela urte osoa konpondu. Noski ezetz.
Eta hor daude espektatibak. Hori da, bai. Askotan hor da, dakau igual lan bat ez daiguna gustatzen, edo familiakin arazoak, eta usten dugu, bueno, batzutan, beste batzutan karga gehi esaten da, baina usten baten du udan hori konponduko dela, edo lasa jongo naizela, edo naizela lanea jungo, baino... Eta batzutan alderantziz gertatzen da, ezta? Ze gertatzen da udan bikoteen artean, familietan, orokorrean edo, bueno. Bai, orokorrean askotan gertatzen da, badaude, banaketa gehiago daude udan, arazo familiarrak indartzen dira, gaizki dauden lekutan, natesan arazoak dauden lekutan indartu iten dira, denbora gehiago pasatzen dugu elkarrekin gehiago, bakoitzak ezaka bere rutina individuala, orduan, karo, gehiago pasatzen dugu denbora elkarrekin, ez dugu igual bere izten bakoitzak bere espazioa gehiago, eta noski, ba hor, behian da ona, atea egiten da, posua egiten da gorakatea. Eta hori nola kudeatu? Ba, pixat leheno esan duten rutinak eraikiz, gehituko nioke, bakoitzak individualki zerbait bilatzia edo itia, ez deraten apuntatzia eserta, individualki helburu batzuk sortzia, gero noski familiak eta umia balin badaude zeregin batzuk, baina individualki bakoitza bere buruakin zintzo izan eta planteatzia, bueno, udara hontan, helburu bat individualan eria, gero familiakin mila gauza hongo egiteko edo laguntaldeakin, baina individualki nola nahon horrei erreparatu eta horrei garrantzia asko eman. Hori bereziki zaila da emakumeontzat. Ze emakumeok esaten digute gure burua dela azkena eta besteena dela ajoladuna, ez da? Bai, azkenean gu askotan zaintza papel hortan gu geha lehenengoak, ez? Ba, orduan hortxe, kontzientzia hartu, indarra jarri berdeula horretan. Emakume izan, gizon izan, baina zuk esaten desuna, emakume izate hortan askotan gehitzen da, lehenengo umek jartzen dira edo dana delakoa. Bueno, eta ez umek helduk edo dana delakoa, orduan baita ere. Eta udan gozatzen dutenentzat, ezta? Ondoren iraila dator? Eta hori oraindik ere dutxa hotz bat bezala jasotzen dugu? Nik usten dut, uda disfrutatzen dutenentzako eta lanakin guztua ez daudenentzako noski dela dutxa hotz bat. Beste batzuntzako, baino bero bate bai, ze batzutan jendea desiatzen da rutinara bueltatzeko. Baina noski, esaten da, opor bueltako sindrome hau, noski, badao, eta badao jendea oso gaizki pasatzen duna. Edo adibidez, umeak eskolara itzultzen diranean, hor guraso askoltzat, alibio bat. Karo, eski, hortu ditutago digu alumiak eskolan aukitza, eta gero ordu pila bat, nahiz eta maite ditugun pila bat, lana da, izaten da. Irune, amaitzeko zea aholku emango zenizkiguke udara hon bat pasatu ezagun, sare sozialak agian ez ditugu aipatu? Bai, importantia, bakoitzak norbanakoan beharrak sasaiatzia horre ikaso egiten. Bakoitzak dazkan beharra pixka kaso egin, karen ingurukoen batzuk egai, baina orokorrian norbanakoanak presenteuki. Sare sozialak saiatu mugikorra lagatzen eta esaten ditzen horren beste. Gehitzen ditu bakarrikan gaizkiotiak, gehitzen du espektatibat, gehitzen ditu idea pila bat ez digutena honik iten. Azkenean, inberdeuna da, simplifikatu. Igual hori izango zanitza, simplifikatu eta saiatu balin bazaude leku batean disfrutatu lekuaz. Familiataz balin bazaude disfrutatu. Eta ez balin bazaude ondo, saiatu hau bideratzen, hori importantia da. Bideratu, igual udan ez, baina iraian.